22 minutu falta dira goizeko 9etarako eta gaur faktorian gonbidatu dugun Bertxe Aizpuru EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea. Aizpuru andrea, egunon ongi etorri. Eskerrik asko, egunon guztiei. Urtea amaitzeko, 5 egun besterik falta ez direla, Espainiako gobernuak gaur jakinaraziko du inflazioari aurre egiteko zen neurri izango diren indarrean urte berriarekin batera. Gero neurri horiek kongresuan berretsi beharko dira. Pentsatzen dut zuekin ezer adostu dela dagoeneko edo ez da honen inguruko negoziaziorik izan. Ba, egia esan horrela negoziazio seriorik ez da izan, bai gainetik pixka bate azaldu zigutela, lehengo astian ideia hau zeukatela eta ministro kontseilura eramateko asmoa zutela, baina egia esan nahiko azaletik eta zehaztasun handiri gabe. Egia esan gaur egun zehatzmehat zein izango diren neurriak ez dakizkigu prensa hon. Irakurri dudanagatik zerbait antzeman dezakegu, baina bueno, negoziaketa ez da egon, eta ez da gauza arraroren bat, esan nahi dute joera du gobernuak horrelako neurria dituenean, ba, bota eta negoziaketara gero deitu, ez? Oain, prinsipioz, bueno, ez ditugu gaizki ikusten, segunetan nola geratzen den. Ia seguro jotzen dena da, erregaien 20 zentimoko deskontu orokortua sektore jakin batzuetarako mantenduko dela soilik. Hori zer iruditzen zaizue? Bueno, orokorrean ikuspegi ona da, eta nik uste behar duten gehienek jaso behar dituztela diru laguntzak, eta jaso behar dituztela ere onura hoiek, ez? Eta egia da, ba, arrantzalei, garraiolariei, ba, izugarrizko kaltea dela beraien lanarekiko, orduan logika bat badu. Egia da ere, momentu honetan, prezioen, erregaien prezioa, ba, jetxiera bat izan duela, eta ez gaudela tope horietan lehen egon garen bezala. Eta ez dakin ere, susmoadet horren arira ere hartu dutela erabaki hori, ez? Beste zerbait izango litzatekela, desberdin izango litzatekela erabakia, bat topera balin bat zeuden prezio horiek, ez? Baina, bueno, logika badu, eta nik ustete erabaki hauek logika baten barruan hartu behar direla, ez? Argindarraren bezak 1.5ean segiko duela hori bai aurre ikusten da, oinarrizko elikagairen bati beza jeitsiko ote zaion ere, arrainari zabaldu denagatik etorraiteke neurrietako bat da, eta ez dago oso argi, garraio publikorako diru laguntzak Renferen diru laguntzak bai, baina gainerakoetarako Espainiako gobernuak dirurik jarriko ote duen ala ez. Zuk uste duzu hortik jarri beharko lukeela hemengo erakundeek ere izan dezaten pixu gutxiago euren aurrekontuetan gai honi eutsi ahal izateko. Bueno, gai hauek konplejoak dira. Egia da, elikagaien prezioen igoeran beste tokietan ere nolabait interbenditu beharko litzateke, eta hor katea, distribuzio katean geratzen den diru hori eta gehikuntza gehienak hor ematen direlako batez ere, hor ere eskua sartu beharko litzateke, eta oraindik ez da egiten, eta ba, dirudi bildurra dutela, ez, hor ere sartzeko. Gauza guzti hauek ondo begiratu behar dira, eta nik uste badagoela, ba, esperientziak, eskarmentuak ematen digula ere norabide bat, markatzen duen norabide bat, ze egia da, guztientzat izan den berakada hori edo onura hoiek garraiotan, ba, hainbateke aprobetsatu dutela gaizki eta erabilpen txarra egin dutela, ez? Gauza guzti hoiek zuzenduen egin behar dira. Eta elikagaien prezioan gu printzipioz beza jestearen aldekoak ez gara, orokorrean egia da elikai basikoak direnak, hor bai behar dugula zerbait guztiei eragina egiten diote, eta alde batetik, ez dakite, elikai gai onak eta ondo zaindu, eta gauza guztiei botatzen dira, eta prezioak gora eta gora igotzen balin badira zenbait elikagaietan, ba topea ere jarri behar zaiela, eta bueno, hau izan daitekela bide bat, ez dugu gaizki ikusten, planteatzen den bezala, edo behintzat, esaten duten bezala planteatzen ari direla, gero ikusi behar, ez? Baina bezarena bukuste dugu tentuz hartu behar diren erabakiak direla, eta beti horrela mantendu dugu, baina, bueno, prinsipioz esaten dizuten bezala, dagoen bezala edo planteatzen ari den bezala, ondo legoke. Nola nahi ere, iruditzen zaizu esate baterako energia konpainiei edota banka sektoreari gehiegizko irabazi hoiengatik jarri zaion zerga moduko bat agian jarri beharko litzaiekela banaketa enpresa handiei
baldin bad, ari baldin badira era honetako irabaziak izaten. Bai, eta interbenitu ere, ez? Kate horretan interbentzioa behar da eta horretarako dago Comisión de Mercados y Valores de la Competencia. Horrek zerbait egin beharko luke, egia da gehikuntzak hor egiten ari direla eta banketxeak eta indar energetikoa enpresa handi hoiek ere zerbait egin beharko litzatekeela eta bai hartzen dira horrelako neurriak, baino dira neurriak momentuzkoak, epe batekoak eta ez dira hartzen erabaki egonkorrak eta egiturazko arazoa dago hemen energetikoak irabazi eta irabazten ari dira etengabe eta bera eta hartzen diran neurriak nik uste nahiko apalak direla, ez. Urte berriarekin batera sartuko dira indarrean, bai bankari, bai energetikei jarriko zaien karga berri hori eta baita ondasun handiei jarriko zaien zerga ere. Horiek hemengo ogasunek kudeatzeko akordio iragarri zenuten Espainiako gobernuarekin, naiz eta oraindik formula hori ez dagoen oso argi nola gauzatuko den. Gaur kontzertu ekonomikoaren bitariko batzordean itxita geratzea espero da, baina zuek zuen aldetik gobernuarekin hori hemengo ogasunek nola kudeatu hitz egina duzue, zehaztasun hortara arte? Ez, inolaz ere, hori ez da guri gainera, ez, hortarako dauden egiturak, eta pentsatzen dut gaur arratsaldeko bilera horretan, behin neurriak zein diren jakiten denean, tartea izango dela justu guzti horretaz hitz egiteko, ez, guko horretaz ez dugu ezer lotu, ez. Zuek akordio iragarri zenutenean, EAJak zioen jada landua eta egina zegoen zerbait zela zuek iragarri zenuten hori, baina xehetasunak ikusten dudan agatik orduan lotu gabe daude. Noski baietz, xehetasunak lotu behar dituenak. Ondasun handiei dagokien zergari dagokionez, kontuan hartuta hemen ondarearen gaineko zerga dagoena, irismen mugatuko zerga izango dela iruditzen zaizu? Ez du zergatik horrela izan behar, ez? Bi zerga desberdinak dira, gainera. Gauza bada ondasunak izatea eta beste bat fortuna handiak izatea. Orduan desberdinak dira, biak nik uste konpatibleak direla eta bietan jorratu behar dela bidea. Mengo asunetantik diotena da, ondasun bategatik zerga bat birritan ordaintzeko arrisku egon daitekela eta hori saihesteko agian mekanismoak bilatu behar direla. Ez dut uste, fortuna handiak egia da Euskal Herrian edo elkarte autonomoan ez direla gehiegi, ez direla asko kopuruan, baina hor daude. Eta hoiei zerga bat aplikatu behar zaie, noski baietz, bestela nik ez nuke ez diot logikarik aurkitzen, besteok, jende arruntak, baina berdin kobratzea eta hainbat kasutan gutxiago ordaindu ahal izatea, nik uste ez dala bidezkoa. Gai aldatuta, zenbateraino esango zenuke urratu dutela Auzitegi Konstituzionalaren azken erabakiek gorteen jarduna mugatuz herritarren subirautza? Era bat, eta nik uste funtsezko gauza hori dela ez gertatu dena hemen. Egia da, oituta ginala ez gaitula harrapatu horrela ez ustean, ze konstituzionalak bere garaian bai Euskal Herriari begira, bai Kataluniari begira, hainbat neurri hartu zituen, eta antzekoak ziren azken finean gauza bera zen. Gaur egun gertatu dena, izan da, estatuan bertan izan dela elkarre talka hori, ez, eta talka barruan bertan eman dela, eta izan diala sektore reakzionarioenak, estatuak dituen sektore reakzionario horiek, ba, nolabait, 78ko erregimena ikusi dutela pitzadura bat baduela hortik eta babestu nahian eta reforzatu nahian eta indartu nahian, ez, hori da dagoen, leia dagoen talka momentu honetan, baino bai, lehendik ere izan da eta azken finean hori da, parlamentuan, kongresuan herritarrek hautatu dituzten ordezkariak daude eta hoien aurka eta erabaki hoien aurka junda. Bere garaian Katalunian gertatu zen bezala eta hemen hainbat auzitan gertatu den bezala. Azkenean zuzenketa bidez ez, lege proposamen bezala bultzatu nahi du Sánchezen gobernuak konstituzionaleko magistratuen izendatzeko modu hori, ze puntutaraino dago adostua, hitz egin duzue hori aurrera ateratzeko eta ze terminoetan ateratzeko? Bai, bueno, gu ados gaude, egin den planteamentuarekin, egia da, ikusten genura, aukera zegoela momentu honetan, ba, gehiago sakontzeko, eta ez bakarri konstituzionalean geratzeko, baizik eta Consejo General del Poder Judicialen
ba, aldaketa ere eragiteko momentua proposa zela, baina bueno, gobernuak ez du nahi izan hor gehiago sartu eta printzipioz dijoan bezala da lehen enmendakinen bidez hartu ziren neurri hoiek edo erabaki hoiek eta zintzilik edo horre gainean utzi dituen konstituzionalak, ba, horrei alde matea eta bide hortatik abiatzea hori da edukina funtsean da Tribunal Konstituzionalak atzera bota dituen enmendakin hoien edukin berbera da. Eta bai taldeekin hitz egin dute eta printzipioz adostuta dago, nik uste aterako dela arazori gabe. Konstituzionalean desblokioa eragin dezake horrek, baina orokorrean botere judizialaren kontseilu nagusiaren berritzearekin behin eta berriz blokeo hori urtea joan urtea etorri hortan mantentzen da. Hor nondik etor daiteke desblokeoa, espaldin badira bi alderdi hoiek kapaz ados jartzeko. Eta kasuntan, alderdi popularrak espaldin badu onartzen desblokeo hori bide ematea. Sistema bera da, oinarritik aldatu beharrekoa? Ba, noski baiez, eta horregatik anezaten nun, ez, aukera bazutela orain aprobetxagarria zena, eta biak aldatzeko, ze hor maioriak ez badute eramaten gaituen egoera balin bada blokeoarena, eta hori da alderdi popularrak egiten ari dena behin eta berriro, eta legegintzaldi oso bat azkenian blokeatuta jarraitzearen arrazoia ez da konstituzionalea bakarrik, baizik eta jatorriz Consejo General del Poder Judicial horretan dagoena, ba beste horren beste egin beharko litzatekeela uste dut, ez? Ba, gehiengoak aldatu, baina aldatzea gizarte honek eskatu duen horren arira, ez? Hori errespetatuz eta hoize da, alternatiba desberdinak badaude. Italian adibidez, Italian gertatzen dana da, behin bukatzen duenean bere epealdia, antzeko tribunal bat badago, ba bere hortan automatikoki kanpoan geratzen dira, hau da ez daukateia inolako eraginik, horrelako zerbait egin daiteke, ba celebre xamarra da, egia esan, zerbait suabea esategatik gertatzen dena estatu espainolean, ez? Ba behin bere zure mandatua bukatuta balin badezu erabakiak hartzea eta gainera blokeatzea horrela erabaki judizialak eta importanteak dira, pues egia esan celebrea. Konstituzioa bera erreformatzeko atea ere ireki da, berez aldaketa txiki bat egiteko, disminuido hitzaren ordezkoa aukeratzeko erreforma da ireki dena, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak hainbat proposamen egin ditu, besteak beste, erabakitzeko eskubidea konstituzioan txertatzeko zuzenketa bat planteatuta. Zuek horren kontra agertu zarete, zergatik? Kontra ez gara kontra agertu nola horren kontra, esan dut edukin horren kontra nola egon gara, inolaz ere ez. Baino bai, 49. artikulua da, konstituzioarena, eta aspalditik onartuta dago, tramitea guztia pasa du, ba, batzordetik, ponentziatik, toki guztietatik pasa da, eta hor kajoi batean egon da, beldurra zuelako gobernuak nolabait meloia irekiko zala, gai honekin. Adostu genuen, uste, alderdi guztien artean, etzan publikoa egin, baino bai izan zirela horrelako tanteo batzu jakiteko, ia honek, aldaketa honek suposatuko luken guztia irekitzea. Eta, bueno, ikusita zeintzen arazoa, eta, bueno, disminuidos itza, ba, nahiko mingarria dela, ba, persona bientzat, eta aldatu beharreko zerbait bazegoela hor, bueno, guk esan genuen paso emango diogu eta ez dugu ezer aurkeztuko. Bueno, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztu du, Junsek ere bai, beste inork ez du aurkeztu, ez banago oker. Eta, bueno, da inora ez doan bide bat irekitzea. Esan nahi du, gauza hauek oso serioak dira eta gauza hauek minimo bat behar dute, eta nik uste dut momentu honetan Euskal Herritik zerbait adostuta eraman beharko genukela, ez? Eta ez horrela, ze azken finean, ez da aterako, hori denek dakite, bai Juntsek, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, badaki, bueno, bide hortatik tiratzea, suposatzen dut horrelako notoriedade bat, edo bilatu nahian, baina praktikoki ez daukainolako eraginik, eta hori da gure postura, ez gauza, noski, ados gaudela edukin horrekin enuntziatu horrekin,
baina egiteko erakuste dugu ez diala hoiek. Ikusita dena den, bakoitzak zuen negoziazioak Madrilen nola eramaten dituzuen era paraleloan, bakoitzak bere aldetik, errealista da pentsatzea baita ere, era olako zerbaitetan adostasun batera iritsi zaitezketetela eta hori planteatu? Ba, noski baietz. Nik askotan esan dut eta hainbat gaietan, Madrilen erabakitzen diren hainbat gaietan, nik faltan botatzen dute ba, horrelako elkar akordio bat ez izatea Euskal Herritik, ez hemendik. Gai asko daude, bat ez gatozenak, egia da, ze desberdin, ikuspegi desberdina ditugu, eta norabide desberdina ditugu zenbait gaietan, fiskalitatea hor dago, hainbat gaietan, ekonomikoetan batez ere, baina herri bezala inporta zaizkigun gai hoietan, eta hau ez dut publiko bakarrik egiten, beraiei ere esan diet, baina bueno. Eta zer kera gustatzen duzu ikuspuntutik hori? Bueno, ez dakit, berei esaten dute ez dela momentua, ez? Baina, bueno, ez, momentua ez izatea dentarako bario den zerbait da. Pera Aragonés, Generalitateko presidenteak barte egin du Eguberritako hitzaldia, adierazi du argietasun akordioa bultzatuko duela, katalanen artean itun bat bultzatuko duela, noiz eta ze baldintzetan bozkatu ahalko duten erabakitzeko, eta gero hori estatuarekin adosteko. Ze bide ikusten diozu honi? Espainiako gobernuak hau edo honen inguruko ideiak entzun orduko atea itxi dionean. Bueno, ateak istea ohituta gaude, ez? Egun batean ezetz esatea eta ez inoiz ez dela gertatuko eta gerora gertatzen dian gauza gertatzen dira. Orduan, nik alde horretatik enunziatu politikoi eta horrela edo afirmazio politikoiei ez diete balorea hundirik ematen ezetza horiei. Per Aragonések planteatu duena da eztabaida bat irekitzea Katalunian bertan. Eta horrek garrantzia handia du eta nik uste dut bidea dela. Bidea hori dela Euskal Herrian ere horrelako bide bat hartu beharko genuke. Ze Euskal Herritik eta Kataluniatik eraman behar dira planteamentuak eta eztabaida hori bistan da Katalunian eman beharreko zerbait dela eta gero herri bezala Madrilen aurrean nolai plantatu egin beharko ginateke eta eskaera ara eramanez. Bidea ez dago besterik akordatu izan behar duen zerbait da, nik uste dut berandu ala lehenago iritsiko den zerbait izango dala eta litekena dela gainera datorren legegintzaldian ere honetaz hitz egiten hastea eta serioski. Nik esperantza badut, zeren eztabaida hau ez bada pisten, badirudi ez dala ezer gertatzen, baina hor dago eta betidanik egon den zerbait da. Katalunian gauzak aldatu egin ziren prozesaren ondorioz, belaunaldi batzuk badaude, beste modu batetara ikusten dutena lurralde auzia, batez ere bizitu egin dutelako independente izatearen sentsazio hori. Eta hori prozesak lortu zuen zerbait da. Eta hori ez da inork aldatuko duenik. Beraz, hori mantendu ingo da, Euskal Herriko auzia, edo Euskal Herritik planteatzen den auzia mantenduko den bezala, ez? Eta soluzio bat norbaitek eman nahi balin badio, horrei heldu egin beharko dio nahita nahi ez. Erlojuak sinkronizatuta jokatu beharko lukete Kataluniak eta Euskal Herriak uneotan? Ba bai, ze hori da aukera bakarra, gainera indar gehiago egiteko eta erabakia gorragoak izateko, ez? Eta ba, nolabaiteko frente bat edo behintzat planteatu beharko genioke estatuari. Ze ez da gure arazoa, behin baino gehiagotan esan dugun zerbait da, Espainiak duen arazoa da, aspalditi datorren arazo bat, 78ko erregimen horrek duen arazoa, eta egun hauetan ikusten ari garena da, beistaratzen ari dena justu hori da, ez? Konstituzionalaren auzia ere hor dago, hortik dator. Azken asteotan zer esana eman duen beste gai bati helduta, bai bakarrik da bai legeari lotuta, ikusita sexu delituengatik zigortutako hainbati espetxealdiak arindu egin zaizkiela, zigorrak jaitsi egin zaizkiela, legea berriz aldatzea komeni dela, entzun dira hots bat baino gehiago. Zuek ze jarreratan zaudete honen inguruan? Legea ona da. Eta nik uste entzun dudan esplikazio hori garbiena justizia ministrak eman zuela. Kongresuan nino orketzion kaso handirik egin, baina egia esan oso didaktikoa izan zen. Lege berri hauek guztiak egiten dutena momentu batean, hasierako momentuetan izaten da berriro
mai gainean jartzen dira, epe bat egoten da, ba, lehendik zeuden sententziak ikusteko. Momentu horretan gaude. Eta berak esatezun, hau pasatzen danean, lege honen onurak ikusiko dira. Ze orduan bai ikusiko da, lehen arinki zigortuak ziren delitu batzuk, orain ez direla hain arin aterako. Orduan, legea ona da, ez dugu uste behar denik, bueno, horre sarreran lege aldaketa badago, ez da legearen aldaketa, baizik eta sarreran hobeto interpretatu ahal izateko, edo garbiago izateko interpretazioa sartu nahi da, ondo ikusten dugu ere, baina legea ongi dago. Kontua da sortu dela larritasun alarma moduko bat ikusi denean hainbat sexu delitugile espetxetik irtetzen ari zirela. Eta hor, legearen alderdi punitibistan alderdi askotatik jarri da eta tartean ezkerreko alderdi edatik ere jarri da azpimarra. Gehiegiagian? Oituta gaude ez, nik uste tradizio handi badagoela eta legeak eta delituak zigortzeko aukera bakarra dela nunbait zigor gehiago jartzea. Gai hauetan, nahiko konplejoak direnak ere tratamenduan eta ikusten dugu, matxismoak ez du bera egiten, hor hezkuntzan hainbat arlotan eragin egin behar da, benetan gauzak aldatu nahi balin baditu orduan. Era punitiboak bakarrik ez du soluzioa ekartzen. Eta azken finean, bueno, kalera irten diren hoiek, ja laister kalea irtetzea tokatzen zitzaielako zen. Hau da, dauden kondena murrizketak ez dira inbeste. Hau da, 12 urtetara kondenatu abalin bazaude, 10 urtetara jestea, bueno, garbi hitz eginda, usteet gauzak ez ditula hainbeste aldatzen. Gero beste gauza bada, kontra dauden sektorea hundien egiten duten erabilpena, ez. Ikusiko da gai honek ze puntutarainoko eragina duen geroko botoetan eta inkestek eskuinari ematen diote berriz ere garaipena, Pepe Núñez Feijo dagoenetik gorako joeran ageri da. Sánchezek ze aukera eta bere investidura blokeari ze aukera ikusten diozu ondorengo ziklo politikoan? Bueno, nik ikusi dudana legegintzaldi honetan eta lehendik ere Sánchez superviviente badela, ez dakit nola egiten du, baina azkenian lortzen du, ba bazirudiena imposiblea zena lortzea. Inkestak egun batean gauza bat esaten dute edo inkesta batzu gauza bat esaten dute, beste batzu beste zerbait kontrakoa, ez. Ikusiko dugu, nik uste dut bi aukera bakarri daudela eta badela involuziora eramango gaituen aukera hori, PP eta Vox gobernatzea, eta bestea da orain daukagun aukera, ez, PSOEk, nolabait beste ezkerreko taldeekin, berriro errepikatzea antzeko gobernuren bat, ez, noski, ni bigarren aldekoa naiz, eta ez dakit esan dizuan bezala, nik uste dut nola edo ala Sánchezek lortzen duela ez erortzea, eta zailena dirudiena ere zenbait momentutan egitea hori errekonozituen egin behar den zerbait da. Nola ikusten duzu, PSOEren ezkerrera dagoen espazioa, Yolanda Díaz eta Podemosen artean ikusten da badagoela ezin ulertu bat, Sumar gauzatzea eragozterainokoa izan daiteke ezin ulertu hori? Ba, penalizateke, ze horrek bai gauzak baldintzatuko lituzkela, izugarri ez, eta ezkerrak, estatu espainoleko ezkerrak, uste beti izan duela, arazo hori ez, azkenian zerbait aukera badagonian zatikatua aurkeztea eta horrek bistakoa da almenak entzen dizkiela. Orduan espero dute azken hilabete hauetan nola baiteko norabide bateratua aurkeztu alizatea zetenek altzaila aterako dira bestela. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozera.